YouTube kargatu arte, betiko lez. 30 segundotako delay politori bitartean igora platzatu dut segundu bat jartzeko erdi ostuta nagoelako. Jauste zaidalak asko erdiak. Vale, YouTube esaten du, comenzando. Vale, badirudi ikusten dela ja irudia, ea... bai, hasi da 5 segundu eta entzuten izan dana. Delay politori bitartean igora platzatu dut segundu bat jartze. Vale, pizkat basu igual entzuten zait, ezta? Mikrofonan ikuste. Ez dakit hor... configurazioan, a ver, audio... Micrófono tacatá, demorar pulsación, amplificar del micrófono. Hortze pizkatu eta entzuten zaidan. Teorian topera dago, Igual da nik basudeko dala baita bezat daiteke. Vale, orduan dena ondo doa, entzuten da, ikusten da, beraz. Kaixo, guardion guztioi hemengo de bueltan. Hearthstone gehiagorekin gaurkoan Rato Euskan laugarren saioa egiteko bi abenturak aste hauetan zehar egon behiz urrea lortzen eta lortu ditut beste bi abentura gehiago egiteko, beraz gaur egingo ditugu, lan ikusiko dugu pizkate aurrera joana, lortuko dugu Priesten mazo horrentzako beste karta bat gehiago eta hori lortuko dugu, eta gero beste abentura bat aparte lortzeko hurrengokoan beste karta bat gehiago. Vale, orduan, aldatuko dute estenaz, hori ikusten duzu gure Hearthstone maitea. Hortze, hemen, vale, Solo Adventure. Baita ere ja irakutsiko dizuet pizkat, ez daukat, zera, zango dut. Ez dago guztiz bukatuta, baina ja erakutsi duzu pizkat Priestaren mazo hori, bale? Naxxramazen lortuko duguna izango da, hemen dago, hau. Ezin dela can't be tired by spell powers or hero powers. Esaten zaigu. Your minions... debiar definitzen dutera death rate, vale. Orduan, hau hartuko dugu, hemen ematen digute, horrein egutziko dugu, kartak alabili zabaltzen, Plague Quarter, tin, taska. Ematen dugu karta hau, eta karta hau. Eta azkenean hau, zariz, vale. Nothing can be defeated both, vale. Passive hero power, whenever an enemy dies, raise a 1/1 skeleton. Vale. Bueno, esta vez beste munduko lan bereziki zaila, komplikatua. Ikusiko da, zer dagoen berli, Twitterretik ez dut bota, baina banoa egitera. Hearthstone Euskal lau Txiokatu versus bai, jokoaren soinua bizkat jaitsita dago, bale? Ez dute oso topera jarri, ez dute oso gustuko. Oitu naiz jolastera mugikorrean soinu gabe, eta ez daukat ja oso gustuko soinuarekin jolasta. Bueno, hemen ikusten duzu, eman diguten lehenengo 3 kartak, bale? Bat hau ematen digula txanda amaitzen den bakoitzean, ematen digu kreatura bateri aleatorioki puntu bat bizitza. Ez ahora batere txarto. Belebilitatea ez dauka kosturik benetan, que estás comentando. Del one to all minions. Vale, egingo dugu hau hobeto. Holan. Eta bona.
Eta listo, txanda maitu. Ez dauka, belabilitatea ez dauka kosturik, kabron. Demonio eta radua gainera. Zer egiten du? Google you summon a minion with this rate get one attack. Vale, hau, pikuta, ja, haste. Eta bakatuko dugu. Eta sendatuko gara zenpuko bat txorra. Osea, momentu oro! Joder, horietako beste bat, me cago en la hostia. Komplikatu izango da, Uste nuena baino gehiago. Bat gutxinez eraso bakarra dekote, hori ez dagoela bat ere txarto. Eta baina hasiko da beraren arazoak izan dezakegu guztia. Sekretu bat. Jarri ditu eta egiten digu zuzenean mine. Zagatuko gara. Nek bost eraso jasau irasiko du. Bale, bengo dio min bat guztioi. Honekin hau akatuko dugu eta aterako dugu hau oneri bizitze bat emoteko. Horan hau bizitze gehiago izango du eta zentzen dugu bitatan akatuko digu, bale? Ondo, hori izan da ideia ona. Betzi, gota bi, etzen dugu iretako bat. Beste bat. Iretako beste bat. Kabroi, klaro, eman dizkio bi kopia, egia da. Egia da. Egia da, neuk ikusi dudalako. Eta gu bizendatzen dugu eta ingo digugu osmin. Vale, ondo, ez doa txarto gauza. Mina jasoten egiten duen... Jode, bi. Que cabrón. Vale. Claro, hemen ezin dut bakatu denak hauek... Bueno, kartak laportuko ditu, gordin zaigu bereziki ez da oso arazo larria berez. Dako dugu, primeran... Kartak gehiago maten dizkogu, baina bueno, guk dekogu ja hauek bost eta zazpi erasorekin, bueno, bost eta bederatzi. Eta una kart. Vale. Zakita ondo eskatik egin duen hori, baina, bueno, vale. Ondo eruditzen zait. Abona. Eta sendatuko dugu. Where you summon a minion with the one card. Vale, ba. Hau fuera. Eta fuera. Hortz. Hor ondo guaz. Hau zurazki izango da defentsa, Hau, lehenengoko. Bigarrena, itarik ez. Vale. Abona. Zuk sendatu. DH eta mairu. Ba ez dauka defendatzeko, ba, listo, ba, irabazi dugu. Mairuko ostia eta DH-ko beste ostia bat, ikusten duzuen ez? Ostia! Ba, bestu egin da, kabroia. Du principio zilda dago, beraz. Non eskeleto, niños, que cabrón! Koitadua. Joder, konteratzen dit, me cago en la leche, cabroia. Estoy oropen guapa. Oye, cabroia, egin didan orain txerta momentu batetan. Bai, bateko erasoa dira. Bueno, Nova Frost ateatzen bazait guzti movida guztiok entzen diot. Dita batetan, hori ez da movida...
Babesa. Bueno, honekin kentzen digu, baina, bueno. Gutxienez hau bat dira, beraz, ondo. 2, 3, 4, 5 eta 6. Ez da, berezko min... Berez eta ezin ditu gehiago batera, daukalako topera hor. Behar dugu, Nova Frost edo horrelako zeo zer. Maia garbitzeko. Dena burura, claro. Ah, atera du hori tauntuz duna. Kabroia. Vale, hau erabilko dugu azteko. Konteratzen du, kabroia. Sendatuko dugu. Galdu du, igual hemen galdu dugu, Ya está. 2, 4, 5 eta hemen 8 ezin dugu zer egin. Ze onda zigaren, baten soniro hasita genuela. Kabroia. Jatu dugu hemen momentu batetan nahiko ondo, Dida batetan gainera. Bai, berdinarekin nahi dute mazo hau praktikatu. Bueno, zuen gomendioak onartzen ditute, beraz. Beldur gabe. Edozein gomendio edo edozein gauza esan. Kasu honetan, hau eta hau fijo. Venga, ea zeratatzen zaigun. Bukazten gara. Bueno, ez dago txarto. Txanda pasa, lehenagoko txanda, beti pasa, edo kasu honetan pasa. Horre txanda. Bosmen egingo diogu, zuzenean. Atera genuen hau, baina, bueno. Vale. Taunta, ondo etorriko zaigu. Vale, buena minion days, ben guarda nahi, buen attack. Hau lan. Eta bueno. Eta jarren gotxaten den esaneko ditugu golbi, ziurazki. Tartzen ikunaren arabera. To all characters. Harengo dugu, a ver si ematen digun. Destroy your opponent's weapon. Bueno, bestak ez ditu armak. Kanpora eta gero. Listo. Ustoi bi, eta hori nago aterako dugu. Vale, ondo. Hau galiko dugu. Eta jarriko dugu eta hau erasoko dio. Vale, berdina dira dau. Izango da, segurazki izango da konteratzekoa, baliteke. Honekin ona, honekin ona. Bale, se jarri da bi horrelako bezalako, bare. Vale. A ver, Zizentzu da izan da hori, horrekin, saiotu nahi dau, baki saiotu nahi duen. Baina ez du lortuko. Izendatzen dut, bi eraso, eta honek esker karta lapurtu egiten dugu, bale. Honekin hau pikutara, eta beraz azpijan egiten ditu. Hauek ez naute beldur bereziki ematen destu, non eskeleton. Baina hori ez da... Mad Scientist. Vale. Bi eta karga. Hau eta hau.
Kenduko diogu bibi hori, ez dela arazo larria, baina nahiago. Orain bosteko gunen eraso. Zure aski beste izango da, abeza. Abeza justo orain, azkenengo erako. Vale. Vale. Claro, hori egin du, orain, nik honekin erasotzen badiot babesa duelako. Vale. Zinatuko dugu hau. Eta zuzenean eraso, baina, ez dauka, bai, babesa zeukan ikusten. Eta hori dago jarri duguna, ezta, bai. Ondo. Gura karta lapurtu eta guri eraso gehiago eman digu. Primeran. Bera bakarrik suizidatu egin da oraintxe bertan. Edo hori edo beste ice block bat dauka. Bez. Vale, ondo. Ondo. Ondo, hurrengokoa. Zeran doa zuzenekoa. Primeran doakigu, primeran. Ezta, badirudi ez dela jausten ez ezer, dena ondo doa. Vale, ba. Hurrengokoa. Bere habilitatea da bat gati tell to the match to the left mouse enemy minu, osea, left eskumatara, ez baina hiltzartu. Eskumatarago dagoen kreaturari. Iten egingo dio bimin. Warlock. Osea, paladin bat antzeko da. Vale, aukenduko dugu. Afuera. Zer ematen nion, bueno, hau ez dago txarto. Inspirar horrekin. Vale. Pretxanda. Ze pena, ezin dugu... Baden txerango dugu errango gotxanda. Hobeto, nahiago dute... Jodoren bibi eman dio. Hiru bost eta batekin erabiliko du habilitatea. Ez. Hori itzen danean, klaro. Ez polita den. Hiru gaz... Traga dut hau. Erasotzen dion edo nire erasotzen dion. Kabroia. Vale, hau aterako diot. Ea segiten da ben. Nire eraso, bat min egin. Bueno, bi. Natuko dut. Hau batera. Eta hau berari. Honekin ona. Eta honekin burura. Nez eta bi geratu. Hostia. Vale, pikutara. Sendatuko gara, hau botako dugu eta bi burura. Eskerretara nada, eskerretara, vale.
Vale, eskerretara bat da. Gabona, guztinetuko gara, eta zu burura. Vale, ondo. Ah, kaguen txotx. Azten dut eskerrarena. Tera bere azten du, sendatzen dela. Esa bikoiztuko diot bizitza. Agotako dut. Mekin honetan, pero death rate egiten da puta random demon from your hand into the battlefield. Vale. Hostia. Cabrolla. Ufa. Seita bai, bueno, hau aterako dugu eta sendatuko gara. Eta lan bertzen diogu hau akatzeko bat erabiltzen, kabroia. Olitatek puta hori. Joder, ba, igual hemen partida egin du, oraintxe berton. Bai. Well played, justo. Zaska. Potera hutsa izan da, Justo eman digu, hemen izan da potera hutsa. Noa Frosterlekin izan da justo potera hutsa. Potera hutsa. Goulati izan, goulari eman digu. Goul bat. Vale, eta hau da... Ba, atef. Hero power that free damage to the enemy hero. Osea, egiten digu hiru min zuzenean guri. Me estás contando. Priesta behar dugu, bai edo bai. Horren kontra. Bai. Hau fuera eta... Venga, be. Hiru min egiten gaitu zuzenean, kabroia, bigatik. Eitu bat di eta hiru primeran. Oste, 75! Pero ¿dónde va hippie colgado? 75, pero ¿dónde va hippie colgado? A ver. ¿Dónde va hippie colgado? Bueno, ez dago txarto. Horregatik behar da. Ole, bederatzi lau bat. Eta gaina tonta horrekin. Vale, dedo reita da furtzen dugu karta bat, ondo. Zenatuko gara. Akatuko digu, txanda honetan. Hau, maazteko guzera ateratzeko. Posatik zer ingo du. Ostia, Spetland Knight, nik nahi dut hau. Gure nahi dut. Horren atzetik nabil. Wow. Hiru eta bi sendatzeko. Holan honen kontra egin beharko dau. Hostia. Vale, ba, hau eta hau. Jak ego eta mar bizitza dekogun. Kabroia. Hostia. Bost, abona. Ona izan da hori, amar zazpi bat hor.
hauen kontra. Eta txanda pasa. Eta honekin akatuko digu. Baietz. Ba, ez? Ahí ba. Ahí ba. Implikatuko digu bizitza. Hau akatuko dugu. Eta admin, osea... esporarena dekogu, ez zeu interesatzen ateratzea. Taska! Hori bai akatuko digula. Argi eta garbi, hori ikusi duen esan dugu, ostia, txagal. Kabroia. Ambikona kopi. Kaizatekotan honen kopia, baina... Bost tiru. Ondo. No irabaziko ezta. Beste kopia bat, ala! Ahí, le matando. ¡Oh! Chaval, salvate una buena. Venga. Ez nuen hori egin behar. Galdu dugu. Honekin bat erasoko dago eta estarekin burura. Galdu dugu. Listo, galdu dugu. Gure egiten digu eraso eta listo. Galdu dugu, bai. Hostia, potente, David. Oye, ematen bai da aukera, nik... arazo gabe, etxo. Amar. Eta amar. Bata bakatzeko. Eta estegiriak burura. Zakin zergatik eman dira nolan partida arraintze bertan. Partida eman didalako, osea, zuzenean. Partida eman dit. Ez dute oso ondo horretzen zergatia, baina bueno, vale. Meso zer dauka, ez dakidara zergatik partida eman didala, baina bueno, vale. Listo. Hori ez dago txarto karta. Karta hau Warlockaren txako ez dago txarto. Warlock da, bai, brujo edo txaman edo hori. Ez dago bat ere txarto. Eta orain ja gure hartxortxo maitea, eta ematen digu beste hau. Loazep. Egiten duena ez dago bat ere txarto, egiten duena da, hori, lehengoko txandan besteari... Boskera kostatxe, bale, Class Challenge Unlocked. Mage and Hunter. Zaber zintxuk dira, Ikusteagatik, ja, Oh, druidarena. Druida... Ez behar dugu priestarena. Nigu... Hau, hemen... Secret, when friendly minions they put 2 copies... vale. Eta hemen lo hacerse... beitu. Hau, karta gunden toliko letzateke gure Hunterraren txako, Hau interesgarria da egitea. Igual egingo dugu momentutxu baten. Zeran goaz. Bale, eta 8 minutu igual egingo dugu dida baten. Ea lortzen dugun zen, eta hau gure Hunterraren txako dekogun masoarekin, kendu ditxakegu besteak ez diren kartaren bat, eta hau gehitu. Holan pizkat murriztuko da kostea, eta aldi berean bestia gehiago emango dizkigu, ostia. Ostia. Ez da izango mude maso guzti holan, ez da?
No, ba igual, ai. Hostia puta. Interesgarria izan daiteke hau, Oh, interesgarria izan daiteke hau. Vale. Etako ditut beste hauetako 3, momentuz. Totzeko ditut hauek aurrerago. Etako ez da, baretenduko dizkigu. Vale, eta... Vale. Bueno. Baterako dugu hau, eta hau badibidez. Vale. Vale. Hemen betatu barra daukat hau edo hau akatzea. Hau eraso jongo du irabazten. Ero bizitza dauka, ez da beste munduko behatxurik. Hau kenduko dut. Hau aterako dut. Eta hau adibidez. Taunta sartzen du eta burura erasoko gaitu. Vale, hau kenduko dio ja zuzenean, hau ona, eta hau aterako dugu, lankarta lapurtuko izango dela hau bezalako bat. Vale, honekin ona. Eta ja hauetako bat kenduko dugu erditik. Ez nahi zure desgraziarako, vale? Beraz, lasai egon. Aterako dugu hau akatu eta hau akatu. Apa, eta bost, eta 7, eta bost, txabal. Bueno, bost. Hau ateratzen dut, hau ateratzen dut. Edo zein, honekin hona adibidez. Eta hau eta malaueko erasoa burura. Jode. Forzakin! Vale. Bi, eta ez dut denak ateratzeko ematen nahuela. Bai. Ez daukat tokirik, flipau. Ez daukat tokirik. Vale, hau akatuko dut. Beste hausteak erasoa gehiago. Hau hartik enduko dut, eta 34 eraso egingo diot. Eta guta indionan, aberi oraintxe bertan. Vale. 2, 4, 5, 6. Bueno, beste guztiak dekote eraso harina. Honekin ona. Eta imaginatzen duzuenez. Listo, erditik kenduta. Vale, ba listo. Ba, desafio hau gaindituta. Hauek egitzeko gure Hunterraren masora. Behar badaiko dugula ja dida baten, beratuko dugu zein kenduko dugun. Edo zeintzuk kendu eta horiek sartu. Hemen. Dekogu irrezko txotxoa. Bai, jarritako bai, ez da biditugula, bale, ondo. Tarkin bedekogu irrezkoa, ez que politagoak dira. Egia esan da. Bale, eta dekogu hau, bueno, lortu ditutik lortzen joan naizen kartatxo batzu. Dekogu hau, bi, eta bero mendik dode, uste dut,
Hau adibidez ondo da gure olitatearekin. Ba, berzin kendu dezakegu. Hau ondo dago. Hau ondo dago, baina ondo. Hau demostratu dit efikazia kilikolo. Tonta hau askotan atera nago arazoetatik. Hau igual kenduko dut, hau ez da beste munduko holan karta berezirik. Eta igual hau ez dauka erabilera asko. Nix lortu dugu, bueno, piratak. Hau. Ezebez. Hau. Bai, orain lortu ditugunako basikoki. Ezta, hauek bi. Aspaldi ez ditu dela hauek bi, hori, hobeto esan da, eta hauek bi. Vale. Bak, solo adventures, eta hemen lortuko dugu interesatzen zaigun, priestarentzako interesatzen zaigun kartatxo bat. Oh. The first piece of the staff lies in the ancient temple of Orpheus. Bai, etxa. Reno's inside already, and he needs your help. Mango digute, hau, eskarabajo hau, interesatzen zaigura gure priestarentzako. Hauek bi, hauek bi. Pilo bat karte baten dizkigute hemen, ez da. Substance. Bueno, hasiko gara honekin. Realitatea altera onda, card give your opponent a wish. Osa, desira, desio bat ematen didate. Zer handoa zuzenekoa? Primeran dirudi ez da, bai, primeran doa. Primeran. Ota mazer minutu, daramagu. Anduin. Zerogatik. Wish irabaztea. Vale, konfirmatua. Antzeko parecido. Antzeko parecido. I'm Reno Jackson, world-renowned archaeologist. Treasure Hunter. Bai, eta isilik egon. With the self-control of a magpie. Gain 2 wishes. Eta zer egiten du wish horiek edo desio horiek. Wow, I can't believe that worked. Discover a minion, discover a spell. Vale. Adrin karta. Dragoi hau. Vale. Eta dekogu bi, lau, 6, 7 hori kontuan izatekoa da. Hori gatuko diogu. It's nice that he's willing to grant wishes while he's trying to kill us. Vale. Baterako dugu hau, eta sakatuko dugu. Bi, lau, 6, 7. Kabroia. Vale, sobrekarga bat dauka, beraz, zutengo gotzanan 3 kristal izango ditu, hori ez dago bat ere txarto. Taunta. Yes. Forecast card. Bi, lau, 6, 7. Kabroi honek ziur hau leheltzen duela, bederatzi. Joder, me cago en la hostia.
breaking through the Blackrock Lyceum to acquire... Bi, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, bederatzi. Hemen arazo izango da karta kantitateak, txabal. Berez heltzen du hau, 10 ditugu, eta horrengoko karta erre egingo da. Eta guadibidez ez dago bat ere txarto. My hand is too full. Aieti aterako dugu, hau erabiliko dugu, pizkate usteko eskua, hau honen kontra, eta listo. Horan bi karta sartzen zaizkigu. Kabroia. Argi zegoen hori egingo zuela. Explore the Rod of the Sun. It's worth thousands. We're not selling. Hau honen kontra. Hau hona, bi, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, behatzi karta ditugu eskuan, osea, berriz gertatuko zaigu berdina. Kabroi honek, dizkigun, My hand is too full. hostia! Vale. How many fingers do you see? I can't do that. Discover a spell. Ez, hau kenduko diogu momentuz. Hor ondo. Piskatezkoa ustu dugu, alde batetik. Kabroia. Vale. Vale, a ver, bi, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi. Discover a minion. Ondo. Discover a minion. Ondo. Discover a minion. Adibidez. Shields up. Bi, lau, bost, sei, eta zazpi bitu. Askatu egin dugu besoa. Hau. Ziurazki, beharko dugulako gutxinez bat, hauetako bat iziltzeko. Hau da, mazo honetarako nahi dudan beste karta bat. Spellbreaker. Kabroia. Ondo, ostia, ditu babesa. Duna. Your magic shall not. Afuera. Ahora eriko dugu. Hau bota mai gainera. Shield for Arga. Tonen bizitza bikoiztu. Eta bere txanda. Bi, lau, bost, sei, vale, ondo. Ondo gode karten kantitateaz. 6.000. Vale, bat diputara. Hau, hau. Vale. Hau egiteko garaia heldu zaigu. Ah, vale, guztiak isildu egiten ditu. Ostia, ez dago bat ere txarto. Guztiak bi, min. A ver, hau.
Hau eramango dut poltsikora da espada. Eta... hau sebera kenduko diot. Adibidez. Joder, bale, karta asko galtzen da bil, Feel the power of the wind. Vale. Antzeko parecido. Baina, hau pizkat gogorra badanez. Biziraraziko dugu. Gantzu wishes. Eka, arinen cost one more. Hau. Ez ego zera hona atera. Galduta dugu, Well met. Naiz eta sendatu. To the breach! Hiru, bost, zortzi, jazta alo egin dugu, emango diogu partida eta beste bat hasiko gara egin. Ja, matxo maitia! Jangoiko bedinketue! Fastiatu gaitu asko hor, galdu dugula gure karta honetarikoena edo esan dezakegu. Anduin versus Bera, una... Desio horiek edo guizo horiek nahiko putadatxoak dira momentu batera helduta. the light shall bring Hau, victory. eta fuera... Vale, ondo. Ez dira oso kostartukoak. Ez nahiko asko ibiliko gara. Eta hori azten da hori erabiltzen. Ai, así, de buenas a primeras. Vale. Guretzan da ubera. Eta pikutara. Hau berriz erabiliko dau. Ez dauka mana SSDs, vale, ondo. Ukiru izango dugu. Aterako dugu hau. Eta hau. Hortz, primera. Desio bat ematen digu. Vale. Eta hori atera egiten dugu, vale. Hori ez digu, ez digite beldur berezik emoten. Ontako batekin akate esaketalako. Gaukostez Discover a Minion. Hau. Discover a Spell. Hau. Dut uste zero lan. Hau. Eta ingo dugu 5.000. Eta listo. Vale. Honekin. Eta hau. Hiru eta bi gehiago. Eta hau bidezio ematen dizkigu. Bueno, momentu hor mantenduko dugu. Karta ditugu, ez gauz txorto, baina hau edozein momentutan jarri daiteke tentxo. Hey, I can see my house from here. Bidezio. Minion. Hau.
Minion gehiago. The start of your turn restore this minion to full health. Vale, au. Au. Vale, eta orain. Honekin ona, eta honekin ona. Eta folanak maila kontrolatu egiten duen diogu. Vale, desio bat ematen digu. Kendu. Hori kendu. Hau nire emango diogu. Behatzi. Eta okenduko diogu lan ezin digu eraso. Ez dut gure nahi bere erasorik. Vale. Orain zer egin. Hor koska. Discover a spell. Hau fuera. Is someone injured? Sendatuko dugu. Ona, bi wishes. Minion. Eta spell. Hau, eta lan ageriko dugu. Hau ona, eta hau honen kontra, pentseko horretik. Primera, nolan, fastiatzen diogu gure bedatzi eraso dezala. Vale. Eta listo, irabazita. Principios, vaya. Bai. Ba, listo. Hau be, akatuta. Urrengo kostatu zego baina, listo, badago. Gumendio. Eta eskalabajoak. Eskalabajoak interesatzen zaigu gutxenez bat sartzea gure mazoan. Gure priestaren mazoan. Passive Hero Power. Wherever controls the rod of the sun is immune. Osea, immune... Oiltzen duen aldi bakoitzen immune dela, edo... Ez da, gezin bat txendetan immune bilakatuko dela. Hor daue... Koska. Sunrider. Nengo gatzen hau, Sunwalkerrari. Osea, hau, mai gainean dagoen bitarten immunea dela, baia. Eta... Ari da esan nahi zenuena. Vale, hau bera... Ondo. Inteligente. A ver. Vale. Eta ingo diogu hau fastidiatzeko. Berdez horreitean, vale. Baina nik inmunea naiz, beraz? Plin. How many fingers do you see? Cabrollo. Hau zebera. Fingers do you see?
Berriz atarako dio gol fastidiatzeko. Ostia! Bost bi benetan! Jode! Ixilik egon txo. Zenatuko naiz eta bere txanda. Hore immunea denez ez dio minik egin. Do you like to play with fire? Dual minions. Hau eta zenatuko naiz. Berriz arma hori? Shields up. Fuera, ni zenatuko naiz. Primeran, ez dute zabera hori. Ba, bost eta bi saspri, osea, praktikoki galdu dugu oraintxe bertan. Play with fire? Nahiz eta sendatu. Ya está. Ostia, hau komplikatua izango da, Hau bada pizkat ataskago egiten zaigu. Ea ba. Lortzen dugun gure priest maitatu negaz. Zeran doa zuzenekoa. Primeran. Bai. Anduin versus Sunray Vale. Barracks. Bai, badakit noren kontra den. Lasai. Vale, bat, bi eta bi. Vale. Hau modu datorki gure txandan dekogunean espata hau. Horan bizitaz bikoiztu egiten dugu eta 0-10 hori primerakoa da. Freedom! Shall burn you. Hau eta hau, fuera. Shields up. Vale, ondo. Oh, datorkit. Hau na. Hau na. I fight. Bat eta hiru. Eta gure txanda. Zai, txanda, aia. Tu bot giros, vale. Ba, I am sorry my friend, baina zuretzako min guztia. Nik imuna nazta. Do you like to play with fire? Vale. Hau bota, eta hau, eta hau. Inbat minion guzti, vale, zigatik zeraterako gaitu. Protect the temple. Vale. Hau sendatu. Ba, nezeta historian notxiko dugun. Gutxienez. Kabroia. Vale, hau atera. Hau sendatu. Eta den dagoela. Hortz, primeran doa. Lamen guztiei. Vale. Ba, hau, aterako diogu, larritu dezala, edo, kabroia, murlo bat, ondo, hau, kendeko diogu, bueltan, I want to try to hang on to that rod. It's valuable. Never know. sendatu,
Eta listo. Burlok horrekin ez dagoela asko egingo. Vale, afuera. Abona. Hau sendatu. Reporting for duty. I foresaw this. Eta hau fuera. Sortzi oneri egingo dio, ezta? Bai. Batzutan, iak ez da kontratzen konboak egiteko, erabiltzeko txandak edo ritmoa edo, ez? Egiten du, hau, holan badoaten eta listo, uste dudako, holan programatuta dagoelako, hau da, nahiko txona eritzen dira batzutan, Reporting for duty. programatuta dagoela, zazpi, amar. Vale, afuera. Agamiko dizkegu kiratura guzteko, lehen kontrola izango dugu. My shield for Argus. Zerek ez dauka zentzu askorik, kreatura bat atera gabe, claro, ezin baduzu. Ba, GG well player. Guretzako. Zazpi. Hiru eta listo. Akatua. Horziz burututu dago ja urrengoko, ezta? I've got the Vale. Only Harrison can see me now. We've got the first piece. Temple Now we escape. gotta get out of here before Escape. we get squished. Encounter new obstacles. Venga, eta azkenengoa gaurkoz. Bueno, gero ematen digunaren arabera be, baina printzipioz gaurko azkenengokoa. Ea zer ematen digun. Hiru, bost. Shall bring victory. Oh, ez dauka... Odun beran nora... Collapsing ceiling and monsters everywhere. Hurry up. Aguantatu beharra dauka eta martxan da ikusten dudanez, ezta? Eta aterako ditu kreatura, kasi porque si. Hey, a glowing pool. Wanna check it out? You don't have time for that. Dar una carte gaina mana kristal. Hola egin dezakegu. Hau. Eta hau. Vale. Hey, a bit of spikes. Teitzen da matxa. Hartuko ditut bost. Okay, you're crawling through the spikes. Hau jarriko udalako. Hurry it up. Eta norbetik katzea, primera. That boulder's huge. Justo Get out of the oraintxe ditu behar zuen, ezta? Eino uno. Be, ez dut ezagutza telefono hori. Beratzi bat ustut Madrilekoa dala, eta nire Madriletik ez nau ino ditu behar, beraz? Ostia, zazpi bost bat. Me cago en la hostia. Vale, hau. Zeratu eta zen man, baitu. At the end of your turn, destroy the minion to the left. Osea, hau akatuko dago así, o sea, porque sí. Me cago en qué cabrón. LOL. Okay, the rumbling's getting worse. I bet the whole ceiling collapses next turn. Hey, that's a nice statue. Ama bien que tú, Shiny ruby. Pikatara futuko ditugu printzipioz. I think he wants Vale, hau, inutil. Hau, baliagarria. Fingers do you see? the battle. Hau, honen kontra. Reporting for duty. Eta honen amar. ¿Pero qué me estás contando, chaval? Amar,
bat benetan. No, the ceiling's collapsing! Oh, that was close. Uf, I could get you out of the way. You're welcome. vale, sendatu. Eta batera. Cannot be Busta mar. Me gusta egingo nizkioke. Zortzi eta bi sei. Do you need a blessing? Ke ba. Galdu dot. Jode! Tia. Zaila da hau, Lau txanda. No, lau txanda, bale, lehenengo izateko lau txandetara, ni tan mal, erdia baino gehiago. Hostia, komplikatua da, Interesgarria baita baina komplikatua. Ui, kosten zaita la rukia bera, me cago en atal. Anduin versus Temple Escape. No gafo astorien etorreko zaigu. Jo, eta hobe. Mantenduko ditut. Naiz eta bizkiat garestiak izan, mantenduko ditut bat espada. Vale, txanda pas. Bestaren txanda. Hey, a glowing pool. Wanna check it out? Gena mana kristal. Baina txanda pas. Gusten dudanez, dena ondo doa, posten, dena ondo joatea. Hey, a bit of spice. Eta gustoko izatea, noski. Hori dela garrantzitsuena. Tek fagatea, hor no. Ez que, claro, hau, bai edo ez. Aterako dut. Joder. Bi eta bi dira, honekin zenutu gaitezke bizkatxo bat. Ostia, hau, puta dautza da. Vale, hau fuera, ja, azteko. Hortik hasi gaitezke. Gero hau fuera, sendatzen gaitu. Eta hau sendatu. Ez, baina hau goren... Kagoen aletxe, hau goren galduko dugu honen erruz. Kagoen tal. Osea, kreatura galdonetan atera barri ditugu. The whole ceiling collapses next turn. Hey, that's a nice statue. It's such a shiny ruby. Bi kartara putuko ditugu. He doesn't look happy. I think he wants his gem back. Joder, aman hori... Ea, eso saltzen dugun hortik. Vale, ondo. Au! Venga, ondo, ez dago txartu, dena pikutara. Lau, eta sendatzen gara. Ondo. Counter obstacles, bosta hamar bat, vale. Diogu bi, ikustuko diogu. Sendatuko gara. Ostia, gutxigatik, Pagotako bat kenduko dugu erditik, total ez egin dugu zer egin. Does this hurt? Vale. Obstacles, saspi bat. It's pretty dark in there, but I'm sure this will get us out faster. Let's go.
Get quantum closer to the exit. Encounter a suspicious war golem. Do nothing. Nothing. Nahiago dut. Egingo dugu hau. Sendatuko gaituelako. Sendatuko dugu hau. Txanda honetan. Eta honen kontra egingo dugu erditik kentzeko. Olain dena garbideko gu. We need to hurry. Zero bederatzi, zer egiten du? Kagoen tal. Vale. How many fingers do you see? Sendatu. Bi, eta horiak kenduko dugu erditik. Vale, txanda bakarra falta zaigu ateratzeko. Always bugs. Ostia! Kauen. Sendatu gure burua. Ostia, hau. Protects me. Does this hurt? Tratakoak kenduko dugu. Almost there. I can see the sun. Aiken zidezan bai, eta nik ere. ¡Ah! ¿Qué dices? ¡Hau da empate! ¡Venga ya! ¡Hau empate litzateke! Kauen tal! Kauen tal! Empatau egin dugu! Empatau egin dugu! Joe! Empatau egin dugula! Kauen tal! ¡Ah! ¡Qué mal! The light shall bring victory. From your opponent's deck hau ez toka zentzurik. Ez daukolako mazua, beraz? Bueno. Txanda pasa. Hey, a glowing pool. Wanna check it out? Gaina mana, kristal edo grana card. Nengo dugu hau. Hau eta hau aterako dugu. Eta bere txanda. Hey, a bit of spikes. Bost minatuko dugu. Hau atera. Eta hau erabili. Eta sendatzen gara justo bost primeran. Huge, get out of the way. Ostia, zazpi bost. Ah... Well met. Ez que akatuko dago, baina da ateratzeko hemen este kreatura bat. I fight. Fuera. Au. Okay, the rumbling's getting worse. I bet the whole ceiling collapses next turn. Hey, that's a nice statue. And such a shiny ruby. Don't cards. Touch it. Uh-oh, he doesn't look happy. I think he wants his gem back! Eskaintzen honetan dena kilko dira ere txanda pasa ostean. Kauen tal. Au, au. Hau, eta hau, holan. Hau, 6 bat bilakatuko da. You cannot be allowed to escape. Primera. Shall not pass. You shall not pass. Not all who wander are lost. Patxanda pasa. Vale.
in there. But I'm sure this will get us out faster. Lau Let's men go. egiten du. Lau min, Ba, oneri, More zuk training. abakatu, zuk abakatu, zuk abakatu, ire burua sendatu eta aguntera. Ezin dugu zer gehiago egin. Vale. Plaza. Is someone injured? Zure burua sendatu, zuk eta zeu. Or Saul. Eta batera. Ondo, ez da txarto, orain bai, ostia. Honekin ez duzin dugu zer egin. Honen burua sendatu. Primeran, This one's mine. afuera, Right away. afuera. Eta azkenengo txanda. Listo! Lortu! We made it. After you play, I got a minion the art to automatic to a random enemy. Vale, eta beste hau oso ondo dago paladinaren txako, when your opponent has at least 0 minion and plays another, destroy it. Hau nahiko ondo, karta ondo da paladinaren txako, egia esan da. Eta orain gure saritxoa. Baten digu, Escape the Temple, eta hauek ere. Eta Warrior eta Warlock. So, they're looking for the staff. A ber, zeintzuk diren. Baten gaitu. Hauek, Candidate of the Tour, summon a one Scarab. Eta Butterfly Discover a one cost card. Bueno, orain txartan zezkigu interesatzen, ez diote asko zera gehiago emango. Hemen dauka txuletak apuntatzeko, lortu dugula gure Scarab. Pues jeulet Scarab. Eslamaz, prieste txam, Dark Cultist, bueno, hori ja aterako segurrara eskusatzen dut, bale. Papa. Kostu bateko Scarab hori. Tikez. Hau, bi kostukoa. Ui, da. Goigu. Jogolez. Hemen txedeko gu. Bi kostukoa da, bale. Hemeneko jogolez eskarak eta sartuta ditugunan una puntatuta ditu, papa. Nunbaiten apuntatu nituen. Baina nola sartu nituen, uste dut. Edo ez dakit. Niri ez egon egiten zait, baietz apuntatu nola nonbaiten sartu nituenak así por rellenar y tal. Bai, hemen. Vale, eskarapa da bi koste. Eta hemen ditugu. A ver, zein behatuko dugu adibide. Behatuko dugu adibidez North Shire. Bale, hau momentuz mantenduko dugu. Divine Spirit. Bikoa, bueno, hau momentuz biko esten dio bizitza. Bueno, izan daiteke aukera egokia, Shadow... World Death, hau. Hau demostratu dugu, eske berez, hau demostratu dugu erabilera bat duela, Hau, kenduko diogu, edo hori ez dugu, justo. Iruko bikoetan ezago ez dugu, bale. Hore, hau kenduta dezakegu. Eta jarriko diogu jegolez.
piztuko diogu, eta listo, bale, kenduko dugu. Ja, bat kendu dugu hemen, poliatu hartzea. Hau kendu dugu. Listo, eta jagitu dugu Jewelez Scarab. Beraz, ja, karta gutxego gure masoa bukatzeko, gure priestaren masoa bukatzeko. Bale, pazientzia emon, lasaitasunez. Hau izan da gure gaurko Hearthstoneko zuzeneko, gure Road to Euskal lau. Espero guztok izatea, guztok izan bauzera eko zen beruzuen, eta estereo dela unok. Zaindu, ondo pasa, eta urrengo arte.